azalduko dizuet gure proiektu txiki hau. Izenburua nire naiz da, 5 urteko gelan oinarrituta. Eta historia da pasaden urtean 3 urteko gelan neukala mutiko bat. Eta bera oso argi zeukan ja 3 urteko gelan bera neska zala, horrela adierazten zuen. Eta ez zeuen nahi bere izena erabiltzea eta bera erabiltzen zeuen beste izen bat, ez dudana esango, baina bueno, ni jarri diote han izena. Azalduko dizu epizkatzu bet, nondik nora joango zan unitate didaktiko hau. Ane oso neskalaia da, baina egun bat negarrez etortzen da gelara, baina gelakide guztiak asko maite dute, eta berehala ba, besarkatzen dute. Lasaitzen lortzen dute, baina ikusten dute ane oso triste sentitzen dala. Eta aurreko egunetan mutil batek iseka egin ziolako bera mutila zala esanez, eta bera oso argi dauka, bera neska dala. Galderak, ba, zergatik pertsona batzuk ez dute ulertzen, eta zer egin dezakegu ane hobetu sentitu dadin gure gelan, ez da? Bueno, pentsatu genuen danon artean, nortasuna eta gorputzaren oinarrizko ezagutza lantzeko guztion artean koreografia eta horma irudi bat sortuko genuela, nortasun sexuala eta organo genitalen arteko erlazioaz ulertuz eta aniztasunaren inguruko aspektuetara hurbilduz. Eta horrela ba, beste eskolako gelei erakutsiko genioke gure lanak. Eta bueno, niretzat elkarrekin bizitzen ikastea eta diskriminazio barik eta ezberdintasunak errespetatuz erakustea ba, txikitatik egin behar dugula pentsatzen dut. Gure helburuak unitate didaktiko honentza direz 6 eta orain esango dizue zeintzu direzen. Tristura zeinua progresiboki identifikatzea, norberarenak ez diren arazoak ulertzen hastea, ezberdintasunak pizkanaka onartzea, egoak sortzeko materialen kalkulua egitea, dantzetan parte hartzea eta norbera eta besteon gorputza talak identifikatzea. Gure kurrikuluna kompetentzien bidez oinarritzen denez, ba, landu behar ditugu zeharkako eta kompetentzia espezifikoa. Zeharkakoetan izango ziren hitzez hitzik gabe eta modu digitalean komunikatzeko kompetentzia, elkar bizitzarako kompetentzia, izaten ikasteko kompetentzia, eta kompetentzia espezifikoetan hizkuntza eta literatura komunikaziorako kompetentzia, kompetentzia sozial eta zibikoa, arterako kompetentzia eta kompetentzia motorra. Bueno, metodologiari buruz, ba, hitz egingo dugu jarduerak egingo ditugula 4 faseetan. Hasierako fasean, garapen fasean, aplikazio eta komunikaziorako fasea, transferentzia eta orokortzea, eta 5.a niretzat oso garrantzitsua dana, aniztasunari arreta emateko jardueraren bat proposatuko da. Hasierako fasean erabiliko ditugu ipuin batzuk, ni nerea naiz, izpilutsu, eta horiek haur transsexualen munduari hurbiltzeko ipuinak dira. Gero ondar sakuak tristura lantzeko ipuina da eta eman behar diogu garrantzia bere emozioa bera zelan sentitzen den bestei hurbiltzeko be eta ikusteko denak zelan sentitzen garen triste gaudenean. Gero neskak eta mutilak bideo eta ipuinen istasunari hurbiltzeko. Gero horma irudia ingo duguna genitalak eta nortasun sexualari buruz. Eta gero aurten sensualen bideo bat jarriko diegu. Garapen fasean, laukitzoren historia kontatuko diegu, bideoa ikusiko dugu bideoa eta inklusioa sustatzeko, eta Lorentzoren ontzia ipuina ikusiko dugu bebai. Gero
eskolako proiektu batetan tximeleta hegoak ikustea 5 urteko gelan dago, orduan horrekin be, ba, eskulan bat egingo dugu. Gero be, Picassoren artelan bat ikusiko dugu non tristura lantzen dan. Ni tximeleta naiz abestia eta dantza aurrera eramango ditugu. Porrotx ispiluan bideoa gorputza atalez jabetzeko landuko dugu. Eta gero ba, marrazki bat egingo dute bakoitza triste dagoenean ikusteko aber zelan adierazten duten paperean. Aplikazio eta komunikazioko fasean, gure gorputza lantzeko aurra binaka lan egingo dute. Bikotekidetan norberaren gorputza atalak adieraziz eta izendatuz eta horma irudiko ezaugarriak azalduz. Horma irudiko paperean egingo ditugu gure bikotearen silueta eta galdetuko dio berbera zelan sentitzen den eta ze atal nahi ditu jarri bakoitzaren horma irudian. Gero udazkeneko festa proposatuko dugu eta hor ba, laukitxoren antzerlana ingo dugu eta nitzi meletan naiz abestia dantzatuko dugu. Transferentzia eta orokortzea azkenean integrazio jarduera berria proposatuko ditugu. Gonbidatuko ditugu beste geletako umeei ikusteko egin dugun lana eta saltzeko egin ditugun horma irudiak. Gero godirez laburbiltzeko jarduera, jarraitutako prozesua eta lortutako emaitzak berrikusteko eta autoebaluatzeko. Eta ez dugu ahaztu behar, lehen esan dudan bezala, aniztasunari arreta, nor da nor, haurren argazkiekin biren arteko tutoretza egingo dugula be bai. Oso garrantzitsua da ebaluazioa, irakasleena eta ikasleena, gure ebaluazio adierazle batzuk izango litzateke, erabili badugun materiala aproposa izan den edo ez, erabili ditugun espazioak aproposak izan diren, ikasle guztiak ulertuz doaz jorratu dugu gaia, eta gero ikasleena, ba, tristuraren ezaugarriak bereizten baditu, gradualki beste honen egoera ulertzen baditu, empatia, ezberdintasunak errespetatzen baditu, behar den materiala zenbatzen badu, gorputz adierazpenarekin gozatzen badu, eta gorputz atalak kokatu eta izendatzen baditu. Bueno, ba, hau da proiektu txikia, espero dute danon gustokoa izatea eta igual baten bat nire egoeran bazaudete, ba, bueno, igual laguntza da aurrera eramateko. Mil esker.